Gustatzen zait. Nori kasua. Kaixo denoi. Zure zaletasunak eta gustuak adierazten ikasiko duzu. Zer gustatzen zaizu zuri? Niri futbola gustatzen zait. Zuri zer gustatzen zaizu? Inkesta egiten ari gara. Aukeratu, kafea ala txokolatea? Niri txokolatia gustatzen zait. Kafia ez. Aukeratu, pelikulak ala telesaiak? Niri telesaiak gustatzen zaizkit. Aukeratu, mendia ala hondartza? Guri ez zaigu mendia gustatzen, guri eguzkia asko gustatzen zaigu. Bai, hondartzara joatea asko gustatzen zaigu. Gustuak adierazteko honela eratzen ditugu baiezko esaldiak. Adibide bat. Niri txokolatea gustatzen zait. Izen ordaina nori kasuan, niri. Zer gustatzen zait? Txokolatea. Eta ondoren, gustatu aditza nor-nori sisteman. Gustatzen zait. Pertsona aldatzen badugu, adibidez, gu erabiltzen badugu, hau esango dugu. Guri zer gustatzen zaigu? Guri liburuak, kasu honetan izena edo zer plurala da. Objektua plurala. Liburuak. Eta beraz aditza aldatu egingo da. Guri, gu. Eta objektua plurala denez, zetakai jarriko dugu. Gustatzen zaizkigu. Adi, ezezko esaldietan orden aldatzen da. Lehen da bizi, nori, guri. Ondoren, ez eta laguntzailea. Izena, zer, eta amaitzeko aditza, gustatzen. Beraz esaldia, honela geratuko da. Guri, ez zaigu mendia gustatzen. Lagundu esaldiak osatzen. Niri txokolatea gustatzen zait. Niri telesaiak gustatzen zaizkit. Guri ez zaigu mendia gustatzen. Hitz gutxitan zer gustatzen zaigun esateko, hauxe duzu eredua. Baiezko eta ezezko esaldiak. Baiezko esaldia. Ezezko esaldia. Nor-nori aditz sistema. Nori deklinabide kasua. Izen ordainak nori kasuan. Agur eta ondo izan.